Orain arte, argazki digitalak lantzeko, jatorrizko irudi batetik abiatu gara haren akatsak zuzentzeko edo haren alderdi bat nabarmentzeko. Baina zer gertatuko litzateke irudi batetik abiatu beharrean ideia batetik abiatuko bagina? Hau da, azken irudia, argazkiak, marrazkiak, testuak, margoak eta horrelakoak nahasiz lortu nahi izan ezkero? Era horretako lanak, marrazteko eta margotzeko programa bereziekin egiten dira. Irudiak lantzeko programetan bezala, margotzeko eta marrazteko programetan ere tresna barra eta tresna kaxa dauzkagu. Tresna barran ordenagailuak martxan jartzen dituen funtzioak dauzkagu. Tresna kaxan berriz, eskuz erabil ditzakegun tresnak. Hona hemen, tresna horien betekizunak eta ikonoa. Hautatu izeneko tresnak aukeratutako objektuak mugitzeko eta haien tamaina aldatzeko erabiltzen da. Baita, idazmailan daukagun irudi edo objektu bati neurri berriak ezartzeko, buelta emateko edo islatzeko ere. Nabarmendu edo nodo edizioa izeneko tresnak, nodoak eta bideak maneiatzeko aukera ematen dute. Lerroen forma aldatzeko, testu baten hizkien posizioa aldatzeko, eta abar. Ikonoaren barreneko ertzean klik eginez gero, alboko leioa irekitzen da, eta bertan, aiztoa, ezabagailua eta bilakaera librea tresnak agertzen dira. Zoom izeneko tresnak lupa baten betekizuna du. Ikonoaren barreneko ertzean klik eginez gero, alboko leioa irekitzen da, eta bertan panoramika tresna agertzen. Tresna horrek marrazketa pantailan zehar ibiltzeko aukera emango digu. Arkatza izeneko tresnak lerroak nahiz bestelako formak eskuz marrazteko aukera ematen digu. Marrazteko irudiaren gainean puntu batean klik egin eta arrastaka mugitu baino ez dugu egin behar. Ikonoaren barreneko ertzean klik egin ezkero, alboko leioa irekitzen da, eta bertan hainbat tresna agertzen dira. Bezier izeneko tresnaren bitartez, aurreneko eta azken puntua zehaztuz nahi dugun lerro zuzen nahiz kurbatua margotzeko aukera eskaintzen digu. Luma naturala izeneko tresna, lodiera aldakorreko lerroak marrazteko erabiliko dugu. Konexio lerroa izeneko tresna, objektuak elkartzeko erabiliko dugu. Kota izeneko tresna, lerroak euren neurrien arabera marrazteko erabiliko dugu. Laukizuzena izeneko tresna, laukizuzenak eta karratuak marrazteko erabiliko dugu. Horretarako, saguaz puntu batean klik egin eta arrastaka mugitu baino ez dugu egin behar. Tresna horrekin marraztutako objektuek aldez aurretik aukeratutako betegarriaren, ertzetarako lumaren eta ertzetarako kolorearen ezaugarriak erabiltzen dituzte. Elipsea izeneko tresna, elipseak eta zirkuluak marrazteko erabiliko dugu. Horretarako, saguaz puntu batean klik egin eta arrastaka mugitu baino ez dugu egin behar. Tresna horrekin marraztutako objektuek, aldez aurretik aukeratutako betegarriaren, ertzetarako lumaren eta ertzetarako kolorearen ezaugarriak erabiltzen dituzte. Poligonoa izeneko tresna,
Poligonoak eta izarrak marrazteko erabiliko dugu. Leioa osorik irekitzen badugu, beste bi tresna aurkituko ditugu. Espiralak eta sareta izenekoak. Testua izeneko tresnaren bitartez, era guztietako errotuluak eta testuak egin ahal izango ditugu. Tresnaren leioan, letra tipoa, tamaina eta estiloa aukerak erabilditzakegu. Gardentasuna izeneko tresnaren bitartez, aukeratutako objektuak garden bilakatu ahal izango ditugu. Itzal interaktiboa izeneko tresnaren bitartez, aukeratutako objektuetan itzalak eta aurak sortu ahal izango ditugu. Aria edo ertza izeneko tresna dela medio, objektuen lerroak eta ertzak sortu edo aldatu egin ahal izango ditugu. Leioa osorik irekiz gero, multzo hori ertzak sortzeko hainbat tresnaz osatua dagoela ohartuko gara. Betegarria izeneko tresnak, izenak argi asko iradokitzen duen bezala, objektu itxiak kolorez betetzen lagunduko digu. Leioa osorik irekiz gero, multzo hori irudi itxiak kolorez betetzeko 8 tresnaz osatua dagoela ohartuko gara. Tresna horien bidez, objektuak hainbat modutan koloreztatu ahal izango ditugu. Liburuak marrazkiz apaintzea arduratzen diren profesional eta zaleek, aspaldidanik erabili izan dute ideiaren kontzeptua irudi indartsu eta harrigarriak sortzeko. Horrelako irudien arrakasta, aurkezpenean eta itxuran dago, ez izan zalantzarik. Hori dela eta, beharrezkoa da irudia osatzen duten elementu guztiak bat datozela sinistaraztea ikusleari. Horretarako, elementuen ertzak eta kolore arteko oreka arretaz eta artez landu behar dira. Horregatik, eskala, perspektiba eta argiztapena faktore nagusitzat hartu behar dira konposizioan. Gaur egun inprimatzen den material gehiena, aldizkarien azalean eta barrualdean, txarteletan, publizitate inprimatuetan eta abar, argazkiz, marrazkiz eta testuz osaturiko muntaiak izaten dira. Testua irudi guztien aurrean jar daiteke edo atzean. Konposizio abstraktu batean beste elementu baten balio berberaz ere erabil daiteke. Izan ere, testua nahi dugun moduan erabil dezakegu. Sortu dugun irudiak transmititzen duen ideia da guri gehien axola zaiguna. Egia al da beste mundu batzuk ere badaudela? Nolakoak ote dira? Esan nahia duten irudiak sortzeko orduan, hainbat modu daude abian jartzeko. Ohikoena ordea, simboloak erabiltzea da. Erakutsiko dizuet nola aurkeztu ohi ditudan nik mundu horiek. Irudia sortzeko, hodeien eta arkaitzen argazkiak erabiliko ditut. Espazioa berriz, hainbat iragazki erabiliz eratu dut. Urruneko toki bat iradokitzeko asmoz. Ageriko aldean, argazkietako irudiak erakutsiko dituzten forma geometrikoz adieraziko ditut planetak.
Besterik ez, adiskideok, ongi pasa ariketak eginez. Aio. Mundu erreala ez bezala, ordenagailuen pantailak eta argazki inprimatuak lauak izaten dira. Baina egin daitezke mundu errealaren irudimentsioak iradokitzen duten irudiak, nola ez? Hori lortzeko, irudia lantzeko eta marrazteko programak era sortzailean erabili baino ez dugu egin behar. Ikus ditzagun bi adibide. Argazkia inprimatu ondoren, bi dimentsioko irudi laua bilakatzen da. Baina orrialde artean maketatxo tolesgarriak dauzkaten aurren liburu batzuen teknikari jarraikiz, hiru dimentsioak iradokitzen dituen muntaia eratuko dugu. Egin beharrekoa nahikoa erraza da. Hasteko, pentsatu dugun muntaiaren gainean hausnarketa egingo dugu. Gauzak garbi izandakoan hasiko gara lanean. Lehenengo urratsa, argazkiak eta irudiak aukeratzea izango da. Jarraian, inprimatu egingo ditugu. Komeni da paper lodia erabiltzea inprimatzeko, baina ez badaukazue paper lodirik, kartulina erabiliko dugu irudien euskarritzat. Muntaia ondoa izango den irudia jarriz hasiko dugu. Haren gainean, baitoaz gainerako guztiak. Ondoren, urrengo irudia, kartoi txikian itsatsita ebaki egingo dugu. Horrela, geruzaz geruza eta irudiz irudi, muntaiaren azken geruza prest izan arte. Teknika berbera erabiliz, gure irudimenak irudika dezakeen edozer egin ahal izango dugu. Ehundura berezien argazki edo irudi digitalak eraikinen eskemak edota makinen proiektuak egiteko erabil daitezke. Adibide gisa, ura ateratzeko eguzkiaren energiaz baliatzen den putzu baten eskema nola egin daitekeen ikusiko dugu. Ariketa hori egiteko irudia lantzeko programa bat beharko dugu. Izan ere, elementu batzuk sortzeko alde zaurretik egindako irudi digitalak erabiliko ditugu, eta beste batzuk marraztu egingo ditugu. Hasteko, lurrazala eta substratu geruza ordezkatzeko beharko ditugun argazki digitalak aukeratuko ditugu. Aukeraketa eginda, bakoitzari bere tamaina eta posizioa ezarriko dizkiogu. Jarraian, ura ateratzeko elementuak sortuko ditugu. Bomba iradokitzeko, motor elektriko txiki baten argazkia erabil dezakegu. Bertikalki kokatuko dugu, irudiari errealismo handiagoa emateko. Odiak marraztu egingo ditugu. Eguzki plaka eta gainerako elementu elektronikoak ere marraztu egingo ditugu. Bukatzeko, marrazteko arkatza izeneko tresnaz, ateratako ura gordetzeko urtegia marraztuko dugu. Era horretako eskema, programak berak marrazteko eta margotzeko dituen tresnekin bakarrik ere egin zitekeen. Kasu horretan, emaitza horrelakoa izango zen. Baina emaitzarik onenak, irudi digitalak eta marraztutako objektuak nahastuz lortu ditugu. Teknika horren bitartez, errealismo ikusgarria erantz diezaiekegu gure proiektuei. Ikusi duzuen bezala, argazkilaritza digitalak 11 aplikazio izan ditzake. Irudimen apur bat baino ez da behar, emaitza ikusgarriak lortzeko. Eskura dauzkazuen bitarteko guztiak erabil ditzazuen proposatzen dizue. Esaterako, eskolako lanak aurkezteko. Ziur egun ongi pasatuko duzuela egiten
eta harrituta utziko duzuela irakaslea.